Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, REASeko kide den Xanti Quiroga izango dugu, ekonomia solidarioen 19. jardunaldi buruz hitz egiteko. Ondoren, EH Bilduko Jon Garai izango dugu, Antxoaingo 2026ko urteko kudeak eta planari buruz hitz egiten. Horren aurretik, has gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Erretiro aurreratua Nafarroan 7 patologia berrietara zabaldu da. Parkinson gaixotasunak, bizkarrezur bifidoak, giltzurrenetako gaixotasun kronikoak eta beste 4 gaixotasunek jotako pertsonek 145 edo gehiagoko ezgaitasuna badute, 56 urterekin erretiratu ahal izango dira. Argazki nagusian, horiz, Murtziako tenislariak Novak Djokovic serbiarra garaitu zuen, atleta guztientzat inspirazio iturri gisa deskribatu zuena. Honen titularrean, Alcarazek dio, inork ez daki zenbat lan egin behar den. Australiako irekia irabazi zuen eta 23 urterekin 4 Grand Slam guztiak irabazi dituen tenislari gazteena bihurtu zen. Ondoren, Daniel Milagros, 4. nafarra neguko jokoetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Teodoro Goñi, anarkista baten bizitza eta heriotza. Bestetik, Fernando Vallespinek dio, autoritarismo mota berrietarantz goaz. Beheko berrian, Nafarroako industriaren ikasleak eta enbaixadoreak. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Energia berriztagarria baterietan biltegiratzeko planak berpizten ari dira itzalaldiaren ondoren. 12 proiektu daude martxan Nafarroan, guztira 300 megabatioko potentziarekin. Irudi nagusian, aurrean AP15 autobidea, Unzue ondoan. Atzealdean N121 errepidea ikus daiteke. Honen lerroburua, autobideak bizitza aldatu zien. AP15aren eraikuntzak inguruko bizilagunen eta enpresen patua eraldatu zuen. Eskuineko berrietan, batetik, etorkinen egoeraren erregularizazioari buruzko puntu nagusi guztiak. Jarraian, gidari baten kaleratzea baliogabetu da istripuak metatzeagatik. Azkenik, Fernando Esteso, 70ko eta 80ko hamarkadetako umore ikonoa 80 urterekin hilda. Goiko berrietan, urdinez, Alcarazek historia egin du Australiako irekian. Djokovicen aurka final epiko bat irabazi ondoren, 4 Grand Slamen irabazle gazteena da. Bestetik, osasuna, Bekerren irteera posiblearekin, transferentzia lehioko azken eguna. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Energiari dagokionez, Euskal Herria Trumpen alden dago. Manifestu baten bidez eta sinadura esanguratsuekin Stop Fossils ekimena abiarazi da energia trantsizioari buruzko eztabaida sustatzeko. Argazki nagusian, San Mamesen jokatutako derbi bizia berdinketarekin amaitu da, bat eta bat. Tartean, Maiane Txoperena Iribarren, bertsolaria, Xilabako txapelduna. Eroso sentitu nintzen eszenatokian, ez nuen batere sufritu. Eskuineko berrian, Rafako pasabidea zabaltzeak ez du gazatarren egoera arindu. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela dio titular nagusiak. Matxina iestaran. Pompelo sortu zen garaiari testuinguru historiko eta arkeologikoa jarri diogu erakusketari esker. Irulegitik Pompelora, hiri baten jatorriak. Erakusketak Irulegiko eskua aurkitu zen etxean irudikatu du eskala errealeko maketa batean. 7 areto eta 3 garaitan multzokatu dituzte Irulegiko aurkikuntzak, eta 2 garairen arteko bidea proposatu du Arantzadik erakusketaren bitartez. Ikusgai da dagoeneko eta irailaren 27 arte bisitatu ahalko da Pompeloko Zibiboxean. Eskuineko berrietan, batetik, Amaiur Gindeo. Edonor izan daiteke gaita irakasle gaur egun, eta horrek ez du kalitatea bermatzen. Gaita hezkuntza sisteman txertatzeko beharraz ohartarazi du gaitari talde batek aste honetan parlamentuan. Gure herriko festa eta ospakizunetan ezinbesteko soinua da gaitarena.
baina Nafarroan arautu gabe dago. Musika eskoletan irakasten den arren, ez dago titulua ateratzeko aukerarik edota irakasle titulua lortzerik. Hezkuntza sisteman txertatzeko beharraz ohartarazi dute musika maisu, aditu eta gaitariek. Nafarroa, behar bezalako turismoa. Turista, gureena partekatzeko pertsona. Hotel txiki bat badugu. Turismoak familie bizirik mantentzen laguntzen du. Oroigarria, ez da eramaten duzuna. Uzten diguzun guztia baizik. Gure herrietako bizitza bizirik mantenduz. Europar Batasunak finantzatutako kanpaina, Next Generation. Suspertze plana, Espainiako gobernua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorri Xanti, ongi etorri gurera, zer moduz? Ongi, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, konta eguzu nortzaren, noren izenean zatozen? Bai. Xanti Kirogaztiz naiz, Erreaseko bulego teknikoko parteidea, eta bagoaz, bereziki aurten kontatzeko gure jardunaldiak antolatzera goaz, eta hurrengo asteetan eginen da. Eta honen berri emateko orokorrean, zen sobera ezagunak ez dira. Bueno, dagoeneko aurkeztu dituzu ez, ekonomia solidarioaren jardunaldiak, zer dira eta zergatik dira garrantzitsuak? Normalean, beste ikuspegi batetik aztertzen dugu gizartea, ez? Eta normalean gu ekonomia deitzen diogun ez bakarrik ekonomia produktiboa den horri, ez? Guk ikusten dugu beste modu batean, modu zabalago batean, bai produktiboa dena eta bai reproduktiboa deitzen dena beste batzuetan, ez? Jendea zaintzeko, jendea nolabait bizi duin bat izateko behar dituzten beste gauza horiek ere aztertzen ditugu eta horri guztiari deitzen diogu ekonomia alternatibo eta solidarioa, ez? Jardunaldiak kokapen horretan egiten dugu ere. Kasu honetan, begirada jarri duzue Afrikatik datozen migratzaileetan, zergatik? Oso garrantzitsua ditzen zaigu. Askotan gainera erabili izan da kontrakotasun ikuspegi batetik eta ikusten dugu ekarpena egitera datorrela jendea eta gaina baldintza oso komplikatuetan. Eta lehenengoa dela ezagutzea. Jakitea zer den, zergatik etortzen diren, zein den horren inguruko hausnarketa, eta ezagutu gabe normalean beldurra sortzen da. Orduan, ezagutarazi ezagutzea badala modu bat ulertzeko, eta zuezki ulertuzkero, askoz ere hobe tratatuko dugun jendea gurekin ari delako eta eskubide guztiz gainera. Jardunaldi hauetara bertaratzen den herritar arrunt batek, zer ikasi dezake? Aipatzen ari den bide horretatik, ez? Normalen migrazioek izan dela zerbait, izango da fenomeno bat bezala, ez? Inolako kausarik ez daukana eta, ez dakit, batzutan askotan esaten da, ez? Turismoa dela nolabait zerbait nahi duenak egiten duna, baina migrazioa beharturik dago. Orduan, migratzeko eskubidea baldin badago, bestea izan daiteke alako hobi bat. Orduan, ulertuko du zurazki modu xume batean, ez daukagu pretensio gehiegirik, ulertuko du zergatik gertatzen dela hori bereziki Afrikatik, ez? Ez da, igual ez dela hemen Euskal Herrian dagoen migraziorik handien igual ez da Afrikakoa, baina igual esanguratsua ere bada, eta gainera, kolorearengatik ere bereziki igual deigarria da, ez? Orduan, gu nahiko genuke hori jendeak ulertzea. Zuk aipatu duzu horretikan migrazioa agian arazo bezala ikusi dezaketela batzuk, eta zuek jarri duzue garrantzia zergatietan, zergatik migratzen duten jendeak. Kasu honetan zergatik migratzen dute? Afrikako historia bada zerbait oso gogorra. Ikusten badugu esklabituetatik jaba, ez? Eta gaina euskaldunok ere honekin zer ikusi izan dugula historian zehar, ez? Bada, menperatu izan den kontinente oso bat, kontinente oso aberatza, gaur egun behar ditugun lehen gai nagusi eta garestienak eta zuezki ikuspegi teknikoan eta aipatzen dugula aurrerapenarekin lotuta dauden teknologiak eta hori guztia oso auto dagoela gaur egun Afrikan dauden konfliktuekin. Eta gainera, gatazka horiek probokatuak izan dira
eta mantenduak izan dira, eta mantentzen ari dira, lehenengo baziren potentzia handiak, gaur egun izan daitezke, teknologia horrekin ibiltzen diren konpainia handiek sustatzen dute konflikto horiek, nola bait lapurtu ahal izateko eta jarraitzeko lapurtzen oso baldintza txarretan eta oso aspiratuak diren, bai pertsona, bai estatuak, eta honen inguruko guztia nahiko genuke baztertu pizkatxo bat. Migratzea auto libre bat da edo izan daiteke? Auto libre izan beharko litzatekeela, eskubide bat izan beharko litzatekeela, ez, eta gainea hori guztez oinarrizkoa dela zerbait, baina ez da. Inor gutxi ateratzen da baldintza hauetan, bere bizitza arriskuan jartzen, teorian bizi baldintza hobeak izateko, baina gero gure politikek eragiten dute justu kontrako, ez? Normalean alde egiten duten pertsonek baldintza txarretan bukatzen dute, eta landuintasunik gabekoa, baina hori ez da, hori ere libre den zerbait. Hori bada, Europan eta askotan mendebaldean edo ipar global horretan sortu den eskema da, sortu den sistema bat jendeari duena lapurtzeko, eta kasu batzutan bizitza ere lapurtu egiten dela. Gainera, nahi dugunerako erabiltzen dugu aipatzen ariren tokitatik, bada zure beharra dudan neurrian etorri, zu ezin zara etorri, zu ilegala zara, pertsona ilegala, aztakerik handiena ezin da planteatu. Baina, ala daukagu sistema montatuta, gure onerako, azken batean, ipar global honetatik ikusten dugu gainontzeko tokiak gure zerbitzurako den zerbait eta pertsonak ere ala planteatzen dira. Galdetuko nizuke ea migratzaile batek atzean zer uzten duen, baina agian jardunaldietan hobeto horrelako galdera bat. Baina onera etortzen direnean ze oztopo topatu ditzakete? Lehenengo oztopoa da onartu ez izan. Gu dauzkagu jaio egin garenetik eskubide batzuk, osongintza dela, hezkuntza dela, lan egiteko dela, eta kanpotik etorri diren pertsona horiek jasotzen dutena da oztopoa da. Jasotzen dutena da muga erraldoi bat, ezi erraldoi bat, ez? Eta gaina gehi hizkuntza, gehi beste arazo batzuk. Lehenengo arazo, lehenengo oztopoa hori dela. Guk nolabait provokatu dugu, eragin dugu, beraiek bizi den tokietan ezin bizitzea, eta etortzen direnean guk sortutako egoera horren ondorioz eskapatzen direnean, teorian, gaina askotan Europatik eta mendebaldetik sortzen da irudi bat gezurrezkoa dena. Etor zaitezte, hemen sekulako baldintza daude, jende guztiarentzako, dena unibertsala da, guztio gara beratzak, askotan gu joan garenean ere halako eremuetara ideia hori sortzen dugu, eta hori gezurra potoloa da. Hona etorri, eta baldintza dira ikaragarrizko oso txarrak, ez? Azken batean, orduan, gezurra honen ondorio sortzen den egoera oso komplikatua da. Aipatzen dituzu baita ere, arrazakeria eta xenofobia, horiek egunerokoan nola mozorratzen dira? Nik uste dut, guztiok txuriak eta garenak oso soirekia gara, oso jatorrak, oso abeikorrak, eta hori gezurra potoloa da. Guk deitu egiten dugu, sortzen dugu egoera, eta egiten dugu hori guztia, azken banean, esplotatzeko pertsona horiek. Eta nahi dugu gauza bezala tratatu. Oda, makinak balira bezala, ez? Azken batean, zu etorri, egin lan, baldintza oso txarretan, niretzako etekina handia sortuz, eta gero, nahi duganean, itzaltzen eta fuera, ez? Kosifikazio oso nabaria da. Nafarroaren egoera zein da zentzu horretan? Bada, harrera herri bat bada? Zaila da, jakitea hori, ez? Nik esan nuke, orokorrean, intuizioa bezatzen dit ezetz, edo ez dela nahiko gutxienez, ez? Eta irudikatzen dugula garen, baino askoz ere, gehiago garela eta ez gara. Ez da egia, dena honela dela, zen badagoela erarretako eredu oso politak, baina nik esan nuke hori salbuespenak direla zebrazki, ez? Egia esan, badago zerbait komentatu nuke aldez aurretik, ez? Eta niri ere lotxa ematen didala gai honetaz egitea, ez? Ni txuria, hemen jaioa, zailtasunik ez daukana, eta ari garitze egiten beste pertsona batzuei buruz, ez? Eta orduan hori ere aitortu beharko genuke.
Gure ustez askoz politagoa zela hona etortzea Afrikatik etorritako pertsona bat, ongi jaso izan dena, hizkuntza ere jaso eginduna, zen egon badago, baina horiek ere zoritzarrez salbuespena dira, eta ez dugu lortu halako pertsona bat ekartzea gaurko saio honetarako, ez? Baina lehenengo pertsona guneiko genuke, lehenengo pertsonak ez egitea, eta beraiek kontatzea, eta horregatik saiatu gara era horretako pertsonak ekartzea gure saio horietara, baina gaurko ez da posible izan. Migrazio politikek nola eragiten diete migratzaileen bizi baldintzei? Migrazio politikoa zerbait oso zabala da. Lehenago aipatzen genuen zergatik migratzen den eta inor gutxi jartzen du bere bizitza arriskuan oso baldintza txarretan bidaiatzeko, oso baldintza txarretan hemen egoteko, nahi duelako. Ez dela, ez dakit, nahi den zerbait, ez dela halako, ez dakit, kapritxo bat, ez? Badela askoz ere behartua den zerbait. Orduan lehenengoa hori da. Eta nik uste dut, modu zabal baten ulertuak genuke migrazio politika. Normalen migrazio politika ditzen zaio, migratua den pertsona bat, gainontzeko guztiak bizi ahal izateko jasotzen dituzten oztopoak. Nik hankokatuko nuke migrazio politikak. Zen teoria, errestasunak eman beharko dizketez. Hori, beste nun baitera joaten garenean ongi torria ematen zaigu. Hori ez dela gertatzen normalean. Eta gero gutxiago, Afrikatik etortzen den jendea, oso arrazatua etortzen delako, eta gaina etorri baino hala sortzen delako, ez? Halako egoerak sortzen direlako, ez? Orduan nik uste dut, badela eskubidein ukatzeko sistema bat. Edo, kasurik onenean, eskubideak murrizteko edo zailkatzeko sistema bat. Eta hori ez dela bat ere gozia, ez dela bat ere egokia. Eta ikusten badugu zerrenda bat, dela arazoen zerrenda bat. CPA egon behar dela, ez daki zein eskubide, oinarrizko eskubidea lortzeko. Osasungintza dela, etxe bizitza lortu ahal izateko, hezkuntzan matrikulatzeko, hori guztiak arazoak dira, ez? Orduan, migrazioa berez, badela, nik esaten nuke, dauden onurak murriztu ahal izateko, asmatutako sistema erabat justua dena. Dago jende asko gaur egun esaten duena migratzaileek lanak kentzen dutela, diru laguntzak kentzen dituztela, etxe bizitzak kentzen digutela. Zer ulertu beharko lukete pertsona horiek? Gaur egunen entzun nuen oso testigantza polita. Lortu dute pobre batek sentieraztea beste pobre batek lapurtzen diola bera daukana, ez? Zu zaude baldintza txar batean, beste pobre batek zuri kendu dizulako. Nola da hori? Nik ez du lanik pobre batek kendu dialako. Eta pobre hori baldin bago hartzua are okerrago, ez? Hori ze punturaino posible den jendearen manipulazioa egitea plano horretan, ez? Nik uste dut hori lehenengo buelta hori dela. Nik baditu eskubide batzuk, ziurazki nire aurrean jende asko borrakatu egin duelako. Nor naiz ni murrizteko eskubideak. Euskal Herritik igual hori erdiaztuta daukagula, baina noiko pesetago, gu migratzailea izan den herrialde gara. Guzti emagu gure aurrekoen inguruan, jende asko joan dela Amerikara eta gaina baldintza oso txarretan. Ahaztu egin zaigu hori guztia. Duela gutxi, Europarako beste tokipatuan joan izan gara. Ahaztu zaigu, ze paido izan dugula prozesu guzti hauetan. Hori dut, lehenengoa dela xumeagoak bilakatzea eta askoz ere irekiagoak izateko. Gu joan garen zenean, nik genuen ongi tratatu izana. Hori ere, erantzun bera mantentzea jendearentzako, logiko izango litzatekeela. Aurkeztu dituzue ekonomia solidarioaren 19. jardunaldiak, zer da ekonomia solidarioa? Modu simple batean izatea, pertsona erdian kokatzen duen beste ekonomia bat. Hori posiblea da egingarria dela, ez? Normalean, ekonomiaren elementu nagusia merkatua eta lehia da. Gurean elkarlana, elkarkidetza badela elementu nagusia. Lehia egon beharrean, elkarlana bidatzea, elkarkidetza egiterena. Hasi printzipioa dira,
printzipio hauetan badagoela ekitatea, badagoela inguruenekiko respetu, badagoela elementu asko. Hitz batean lapurtzeko badela, beste era batean ulertzea ekonomia modu justuago batean egiteko, ez? Eta zer egiten ari zerate Nafarroan pertsonen lana eta bizitza duintzeko? Lehenengo saretzea. Konturatu gara, logika horretan askoz eraginkorra gara elkarrekin egiten dugunean lan. Eta lehenago aipatu dugu, ekonomiarekiko beste ikuspegi irekiago bat izaterana, nun badila ekonomiarekin lotuta dauden jarduera batzuk normalean ekonomia bezala ikusten ez duguna. Zaintza ekonomia da, baina ez bakarrik modu antolatu batean zaintza egiten duen hirugarren batek, gure etxean guk bizializateko gure amek, eta gainen askotan emakumeek egindako lan hori izkutua geratzen den elementu hori zaintzarekin lotuta dagoena, reprodukzioarekin lotuta dagoena, zentzu zabalean, hori ere ekonomiaren parte bat bezala aldarrikatzen dugu. Orduan, gu saiatzen ari gara alde batetik dauden ereduile guztiak jakinarazteko, eta gero ere saiatzeko sare baten bidez eraginkorragoak izaten. Eta esperientzia eraldatzaileak ere aipatzen dituzue, ze esperientzia mota dira edo zer izango da eraldatzailea? Eraldatzailea da gauzak aldatzen duena, azken batean, ez? Orduan, normalean joera dukagu erreproduzitzeko eta modu halako borobil soro batean gauza bat, baloreak erreproduzitu, jarrerak erreproduzitu, eta hori aldatu egin behar da. Gu ez gara modu bidezko batean elikatzen, gu ez gara modu bidezko batean bizitzen, etxebizitari dagokionez, ez dago banaketa, dagoen aberastasuna ez da modu bidezko batean banatzen ari, eta horri buelta ematen dioten jarduera horiek guztiak saiatzen ari gara aztertzen, ikertzen eta zabaltzen. Eta alde neurrian horri erreproduzitzen. Orduan, elementu horiek nagusiak izango zirela, eraldatzaileak izan direnak. Gaur egun modu bidezkoago batean bizializateko ahalik eta jende gehien sortzen dituzten, sortzen diren ekimenak sustatzea da. Eta migratzaile batentzat adibidez, zein da diferentzia lan prekario baten eta ekonomia solidarioak proposatzen duen lan baten artean? Bai. Pertsona da, berdin zait kolore duen, nun jaio den, ze sinismenak duen, hori guztia oinarri pertsona izanik, pertsona bezala tratatzea da lehenengo gauza, ez? Eta orduan, ekonomia solidarioak horri jartzen dio bere lehentasuna, ez? Orduan, badaukagu adibidez zehatz batzuk zaintzarekin lotutak egon daitezkeenak, eta orduan, adibidez, normalean, pertsona migratuak izan dira, aipatzen genuen kosifikazio horretan, erabiliak izan dira. Adibidez, adibide polita, oso eredu polita da, ahaldundu egin denean, beraiek kooperatibak sortzeko. Beraien lanaren jabea bilakatzeko, horretako behar den formazio guztia izan da, eta, beharrezkoa den eremuan, kaso batzutan izan dira zaintza, baina beste batzutan izan dira merkataritza, eta beste batzutan izan da industria alorrean edo ostalaritzan. Baina ez egotea beste pertsona baren menpe edo ez dakitalako transnazional baten menpe askotan gertatu izan den bezala. Edo lehenengo sektorean ere oso gauza bitxia da. Oso esku lan merke izan dela eta esplotatua. Badela adibide batzuk non enpoderatu egin dira eta gauza izan dira kooperatiba sortzeko. Eta gainera, ziurazki askotan baldintza oso komplikatuetan egon diren lanean teknologiaren eskua izan dutenean, sekulako emaitzak lortu izan dutela, aipatzen zuen, niego naiz urte batzuk herrigoran, eta berez izan dela ezagutzea, Argeliatik eta Marrokosetik etorritako jendeak sekulako ahalmenarekin, sekulako gogoarekin, eta hasiera batean hor sektore batzutan igual ziren gaizki ikusitak, baina demostratu egin dutela sekulako ahalmena daukatela, baina ahalmen produktibo eta eredugarria ere.
elkartasun printzipioekin, agroekologiako printzipioetan, orduan, ostras, beti ikusi izan direla hori, erabilia den zerbait, beraiek ahaldundu egin diren neurrian, beste batzuendako eredua bilakatzen dira eta gauza adibide batzuk jartzearen. Eta gainera hauek, imaginatzen dut, guk ditugun privilegio batzuk hemen jaio izanagatik, txuriak izateagatik lortzeko, aipatu dezu ez, kooperatiba bat lortzeko agian egin behar dute guk egin behar degunaren lanaren boskoitza agian. Zergatik da garrantzitsua gu konturatzea guk ditugun privilegioaz? Ziurezki horretaz konturatzen zarelako. Gu horrela bizi gara, ez dut ez normalena hori dela, eta noizbait oso zerbait oso gogorrak gertatu behar dela gu konturatzeko, ez? Orduan, lehenengo hori da. Gu daukagun arropa, gu daukagun energia, gu daukagun garraiorako bidea, daukagun hori guztia, ez da sortua eta ez da lortua bidezkoa den prozesu baten bidez. Gaur, irratian entzuten nun, ona etortzean, ez? Koltan ezagutzen dugu produktu hori, ez? Gaur eguneko telekomunikaziorako ezinbestekoa den gai bat, ez? Hori, horreneko izpenik handiena kokatzen dela Kongon, Kongoko Errepublika Demokratikoan. Han nahita mantendu izan da hamarkadetan zehar gatazka. Eta gatazka horren oinarria dagoela Europatik eta Estatu Batuetatik eta orokorrean mendebaldetik, ipar global horretatik, jarraitzeko lapurtzen baldintza oso txarretan, hor lan baldintzak ikaragarrizko txarra dira, gaur egun, ez dakitzen bat lagun dira, baina asko, 50 bat gora, Luizien ondorioz hil izan dira halako meategi batean. Guretzat normalena da, lehenago biltzekinen tabletekin edo telefonoarekin, eta gaina prezio zehaz batean etortzen da, eta gu ez dugu pensatzen ze balitzetan sortu izan dela pasko den material guztiak, ez? Guretzat normala da. Normala da guretzat, zapatak, ez? Izatea dago da, ikusten dugu etiketa eta, hori dagoela egina, ez dakitzen Bangladesen, ez? Ze baldintzetan lan egin duten pertsona han egin duten, eta ikusten badugu bizkatxo bat historia, ikusten badugu gertatu din zela, Rana plazan gertatutakoa, badira adibide batzuk, nahi izan ezkero eta aztertuz gero pizkatxo bat, demostratzen digute, guretzat normala diren gauza asko, bidezkoa ez den sistema baten bidez egina sortua direla eta ekarritak daudela. Esplotazioaren gainean biziari gara, nizta askotan zarela oso konstienteak, ez? Nik uste dut, komenigarria dela gelditzea pizkatxo bat aztertzea, zergatik gauza batzuk hain merkeak dira, zergatik gu dauzkagun munduaren gehiengoak ez daukan gauza asko, ez? Nik uste dut hori da egin behar dugun lehenengo ariketa. Nola egiten diegu aurre geroz eta gehiago entzuten diren gorroto diskurtsoei? Ezagutzatik, lehenago aipatzen genuen, ez? Aztertzen badugu zergatik gu daukagun privilegioak, sekulako errespetua merezi dute pertsona horiek guztiak, guretzat azken batean, baldintza txarretan lan egin izan dutela, ez? Orduan, gu sortutako baldintza horiek, bidezkoako ez diren nazioarteko harreman horiek guztiak apurtzeko eta gu bezala formatzeko, gu bezala lan egiteko, gu bezalako eskubideak izateko etortzen den jendeak, ezagutuzkero beraien baldintzak, ezagutuzkero beraien jatorria, ezagutuzkero nola etorri izan diren eta ze punturaino guk eragin dugun hori guztia, zurazki beste modu batez ikusiko dugu beraien aurpegia, eta ezinbesteko dela daukaguna partekatzea. Lagunekin egiten duguna zergatik ez dugula egin behar baldintza txarretan, bidezko harreman bat sortu behar dela. Orduan, nik uste lehenengo dela ezagutzea. Zergatik gertatzen den hori, ezagutzea ze baldintzetan daudela eta beste modu batean tratatzea jendea horretako ezagutu behar dugula. Jardunaldiak otsailaren 6ean, 7ean eta 10ean dira, ezta? Zer nabarmenduko zenuke bakoitzetik edo zer landuko da bakoitzean? Bai, orokorrean hori, guneko genuke jende ezagutzea zergatik egiten den. Migrazio Afrikako migrazio horiek zergatik direla
berezik ez. Eta horretarako gu nahiko genieke pertsona horiei, protagonistei hitza eman. Bereak kontatu izaten, prozesu hori guztia nola bizi izan duten, ez? Orduan, alde batetik, kolonialismoa ezagutu pizkatxo bat, baina gaur eguneko neokolonialismo berria lehenago aipatutako ziurazki industria handien gainean egiten den hori guztia egitearen. Orduan lehenengoa, bezango zela hori, zergatik migratzen dugu, ez? Eta orduan, zentzu horretan, Afrikako egoera geopolitikoari buruz ikustea. Guretzat, ez ezaguna den kontinentea da, kontinente oso bat, ez? Orduan, zer da gertatu duen azkeneko mendeetan, zer gertatzen ari dira gaur egun, zer eragin daukaten horiek guztiak, ze punturaino guk eragiten ari gara sortzen diren gatazkak, sortzen diren bidezkoak diren gauza horiek, eta horretarako eskatu dugu bi ikuspegi, ez? Alde batetik migrantea den pertsona bat, eta Africa United kolektiboko Madufaie beltzarena, eta orduan izango zela lehenengoa, eta gero geopolitikaz aditua den Nahia Sanzoren parte hartzea, eta elementu ezagutza. Zer da? Afrikan zergatik sortzen dira migrazio horiek, zergatik migratzen da. Hori izango zen, otsailaren 6 eta hitzaldi formatua daukana. Zazpian berez, hori lehenengoa patutako hori katakraken eginen dugu, hori atzaldeko 6 erditan. Hori larun bata honetan, eginen dugu bigarren bat, ez? Orduan, lehenago galdetzen zanidan, ea ze punturaino Nafarroa badela harrera herri bat, ez? Orduan, ikus dezagun, ze punturaino garen edo ez garen, non daude gabeziak, non daude arazoak, eta nahiko mai inguruko formatua izanen da. Orduan izan ditugu pertsona ezberdinak, ez? Aldo batetik Flor de Afrikako emakumen kolektiboa dena, gazten kolektiboa den Black Powerreko beste pertsona bat, gero afrokolektibo kindie akejuke egonen dela, eta gero badago lehenago ipatzen nuen ahalduntze prozesu horretan, asko jenen izan zen mugimendu Huertas de Peralta, han oso balditzatzarrean egondako nekazariek aldarrikatu zuten, nekazaritzan lan egiten zuten, zeldurrik gabeko pertsona ziren, aldarrikatu zuten beste baldintza batzutan egiterena, ez? Orduan horietako pertsona bat izan zen Justin Jagobi, gaur egun sindikalista dena, eta horiekin inguru bat egin nahiko genuke, ez? Eta gero horren ondoren, badago, hori iritsi asko daukagula hemen Nafarroan, eta badagoela zurrumurren aurkako sare bat, Zaska izenekoa, eta orduan horiek ere dinamika bat eginen dute inguru horren ondoren, ez? Eta gero kontrapunto bezala, hori egin nahi dugula urrengo datorren asteko aste artean, berri hori katakraken, larun batekoa izan da plazara aretoan, nahiko genuke migrazioa nire duintasun esperientzia gertatu dira, ez? Eta orduan horretarako ekonomia solidarioarekin zerikusia daukaten enpresa batzuk, daukate adibide batzuk, eredu batzuk, guk zabaldu nahiko genituzke, ez? Orduan horretarako, Traperos de Mausen, jatorri ezberdinetako jende asko dagoela lanean, Transforma, zaintza eta lanaratze enpresa dena, hori, toki ezberdinetan kokatua dagoela, eta gero Cuidandote eta tierra limpiezaseko izan daitezke eredu batzuk duintasunetik lan egiten ari dira pertsona migratuak, ez? Orduan, badagoela, zoritzarrez igual ez dela gehiengoa, baina migrante bat lanean ari dena ez da beti esplotazioko egoera baten egon behar, eta alternatiba baldin badago eta hori eredu dago, zabaldu ditzagun eredu politoiek alik eta gehien zabaltzeko. Azkeneko galdera ja, denbora juten ari zaigu. Jende askok beldurretik ikusten du migrazioa, baina zer irabazten du Nafarroak migrazioarekin? Lehenengo aniztasuna. Hori guztio berdina baldin bagaude eta guztio berdin pensatzen badugu besteok berdin jazten bagara. Diketan aniztasuna elementu positiboa dela. Mundu osotik etortzen den jendea zerbait ekartzen du. Eta ekartzen duenean kultura, ekartzen duenean hizkuntzak, ekartzen dituenean beste
bizitza beste modu batean ikusteko hori aberastasuna da. Orduan, lehenengoak, esango jatuke, eskertuak ekartzen duten hori guztiaren gatik, ez? Eta gero ere, gu bizi garen tokian, hor entzuten ziren ere, hasten dela matrikulazio epea, eta oso jende gutxi, oso ume gutxi daudela. Guk daukagu gizarte, daukagu jendarte bat, ohitu egin dela baldintza batzuetara, eta oso egoskorra bilakatu dena, eta guk behar dugu. Guk behar dugu gaur egun bizi ahal izateko munduko ekarpena. Eta orduan, modu mesfidati bat izan beharrean, modu ireki batean ikusi beharko genuke, gu ekartzera etortzen den hori guztia. Guk ongi etorria prestatu behar gentuzke jende guztiari. Bueno, hau izan da dena. Otsailaren 6an, 7an eta 10ean, ez da, ukiko ditugu ekonomia solidarioen jardunaldiak, eta bertan protagonisten hitzak entzungo ditugu. Eta, bueno, mi esker etortzeagatik, ez dakit azkeneko zerbait aipatu nahi duzun, edo... Ez, jendeari gonbidatzea parte hartzeko horretan, aipatutako tokietan izanen direla, eta gure xumetasun guztietatik, pesatzen dugu, ara joango den jendeak zerbait ikasiko duela, eta aberatsago aterako dela jardunaldi hauetatik. Mi esker etortzeagatik, eta ea beste baten etortzen zeraten berriro. Zuei, ongi izan. Astelehenean tarteka zaparradak botako ditu, eta hegoaldeko haizea ibiliko da. Prezipitazioa hego-mendebaldetik helduko da, eta batez ere barnealdean eta Nafarroan egingo du. Ez dugu baztertzen Pirineo inguruan zaparrada mardulak egitea, batez ere egunaren bigarren partean. Mendebaldeko zenbait tokitan, zaparradak tartekatuago egingo ditu. Haizeak hegoaldetik jotzen jarraituko du, nahiko indartsu eguneko zenbaitunetan. Temperatura maksimoak ez dute gorabehera handirik izango. Barnealdean apur bat jaitsiko dira, baina kostaldean nahiko epelak izaten jarraituko dute. Arratsalde gauean aire hotza iristen hasiko da eta temperaturak behera egingo du. Elur maila bezala, 1100 eta 1200 metro inguruan egon daiteke. Asteartean, hodeiak eta ostarteak izango ditugu. Eguneko joera orokorra izango da, baina ezin dugu baztertu noizbehinka zaparrada batzuk botatzea. Batez ere, egunaren bigarren partean eta barnealdean. Hego edo hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, tarteka zakar egunaren lehen partean. Temperatura zertxobait jaitsiko da. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat. Ongi etorri Jon, ongi etorri gurera, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko, zuekin egoteagatik. Bueno, plazer bat guretzako. Lehenik eta behin, konta iguzu nor zeran, zertara zatozen, zer orkesten duzuen? Ni Jon Garai naiz, Antsoaingo zinegotzia, eta kasu hontan, aurreko astean urteko kudeaketa plan bat adostu onartu genuen plenoan. Eta azkenean hor barne biltzen dira gure urteko asmo nagusiak eta horietaz jardutera. Piskat zehatzago baino laburki esan da, onartu den hori zer da? Bai, bere baitan bada gobernu taldearen lehentasunak finkatzen dituen dokumentu bat. Azkenean da herritarren aurrean hartzen dugun konpromiso bat eta 10 ardatzetan zehazten dena eta helburua duena batetik transparentzia, hau da, udal gobernu talde honek hau egin nahiko luke, eta ondorenean nola ez ebaluatu eta lortu denaren gainean herritarrei ere itzulpen hori egitea. Onartu den kudeaketa plan honek udal baten eguneroko lanean nola eragiten du edo zer suposatzen du? Nik uste dut oso aukera ona dela askotan egunerokoan zaila egiten zaigun hori egiteko alegia. Pixka bat arnas hartu, perspektibarekin aritu, eta lehentasunetan aritzea.
esan nahi da, udalak dira azken finean herritarrengandik hurbilen dauden instituzioiek, eta askotan egunerokoak jaten gaitu. Orduan, ze bereziek hartzen du, gure kasuan 2030 arte plan estrategiko bat adostu dugu, orduan, urratsez urrats, urtetik urtera, garatu nahi ditugun zehaztasun guzti horietarako tarte bat hartu, eta hori zehaztu. Aipatu duzu plan estrategikoa 2030 arte, zer da plan estrategikori eta nola lotzen dira plan estrategikoa eta kudeaketa plana? Guk lege aldintza ondan, udal gobernu honek 10 urte egin ditu udalean, alkatetza hartu genuenetik, eta oso egoera ezberdinak eman dira. 10 urtetan, gauza asko gertatu dira, eta lege aldintza honetan garbi genuen kontestua ikusita ezinbestekoa genula eperdirako plan argi bat izatea. Plan estrategiko bat azken finean hori da. Eta egin izan genuna izan zen, 16 hilabetetan, herritarrekin batera, parentesi bat hartu, elkarrekin pentsatu, elkarrekin adostu, eta orain garatzen ari garena da adostu ditugun oinarri horiei begira ze baliabide jarri behar ditugun. Horiek ere, ardaztu, zehaztu, eta orduan. Nolabait gure aterkia da plan estrategiko hori, guk zeregin batzuk hartu ditugu herritarren aurrean, eta urteko kudeaketa planak egiten duena da aterrizatu, zehaztu, urrats horiek urtetik urtera nola emango dien eta ebalbatu. Lortu dugu nahi genuna, ez dugu lortu, asko geratzen da, pixkat hori da bilatzen duna. Esan duzun bezala, plan estrategikoa prozesu parte hartzaile baten bitartez, sortu zenuten, eta nola iritsi zarete urteko kudeaketa plan honetara? Gure kasuan, iazko 2025ko ekainan bukatu zen plan estrategikoa adosteko denbora hori, prozedura hori, eta 2025ko bigarren 6 hilabetea izan zen, nolabait hor ardaztu ditugun 28 ekimen nagusi horien inguruan aritzeko. Kudeaketa plana kokatzen da urtea bukatzearekin batera, eta urteko balantze horren baitan. Gu oso konstiente ginen, eta 2026ko kudeaketa plana onartzearekin batera 2025koa ebaluatu genuen. Eta oinarria hor da, 180-tik gorako ekimenak burutu ditugu, eta horrek demostratzen du bereziki tresnaren eraginkortasuna. Bai politikoki lehentasunak idazterakoan orduan, bai eta alde tekniko langileekin lehentasun horiek plangintzetara eramateko prozeduran. Azken finean alde biek bat egiten dugu gure burua ordenatzearen beharrarekin. Bukatu genuen 25, balorazio positibo orokor batekin, eta argi utzi zigun, nondik jarraitu behar dugun 26an. Kudeaketa planak 10 proiektu aurkezten ditu. Zeintzuk izan dira irizpideak proiektu horiek aukeratzeko? Gure oinarria da plan estrategikoarekin batera adostu dugun idearioa, ez dakit nola zan, guk azken finean zehaztu duguna bada Antsoain zaintzaren herria izan nahi duela, zaintza dela gure ardatza, ikuspegi soziala dela beste guztien gainetik dena ardazten duena, eta proposamenak logika horretan ere kokatzen dira strukturalki. Lehentasuna ordenean ere sozialak deitzen ditugun gai horiek barne biltzen dute, ondorenean bestelako gaiei, urbanismoari, hirigintzari, bestelako gai horiei uzteko ardatza zaintza da. Gure aterkia Antsoain zaintzen duen herria. Hori da gure lema, gure logika, gure egiteko nagusia. Eta kudeaketa plan honek zein plan estrategikoak horretara llegatzeko bitartekoak eskaintzen dizkigu. Eta egongo da, imaginatzen proiekturen bat kanpoan gelditu dena? Bai, asko guretzat batzutan hori da, guk hemen egiten duguna da lehenetsi. Eta lehenetsi ez du ezan nahi besterik egiten ez denik. Hemen ez dira ere arlo guztiak edo zeregin guztiak sartzen. Guk egiten duguna da, arlo ezberdinetako arduradunetatik ere atera diren 2026ko plangintzetatik, beraiekin adostuta, lehentasunak identifikatu. Eta lehentasun horiek baliogarria dira herritarrei zehazteko zer gertatuko den, baina baliabide tekniko, humano eta ekonomikoak ere zehazteko. Orduan gauza askoz gehiago egingo dira zorionez,
baina gu esaten duguna, horiek baino gutxiago ezin direla gertatu. Hori da pixka bat logika. Eta kudeaketa plan honek aurkeztu dituzuen 10 proiektu hauek zer adierazten dute udal gobernuari begira? Bueno, guretzat ezinbestekoa da lehen aipatzen nuena, epe erdi luzerako perspektiba. Nik uste dute administrazioan, arlo publikoan askotan horren falta somatzen da, Lehenik eta behin, kolore ezberdinetako ordezkariak egon gaitezkelako, eta koloreak batzutan aldatzen dielako. Gure logika izan da, oposizioarekin ere plan estrategiko hori ardaztea eta adostea. Zertarako, gure herriarentzat oinarri nagusiak izan daitezken horiek denon artean adosteko. Eta gertatzen dena gertatuta, hauteskunde batzutan adibidez, gure herriak epe erdi luzerako ibilbidea izateko, Denon gainetik badagoelako, esan bezala, zerbitzuak, pertsona zaharrei eskaintzen dizkiegunak, aurrei, eta orduan, gure ustez hori blindatu egin behar da, Orduan, guk aurreko gunean komentatzen genuen, plenoan eramaten genuenean, 10 urteko ibilbide bat ikusten genuen, Gure kasuan, udala dirurik gabe aurkitu genuen, orduan lehenengo urteak izan ziren, egoera gogorrak, nolabait egoera horri buelta emateko, hau da, lortu dugu kudeaketaren bidez ekonomikoki osasuntsu egotea, eta hori ezinbestekoa zen, urte batzuetan gerora, heldutzen jarraitzeko. Oain bar genuena da, baldintzak sortu ditugu bai ekonomikoki, teknikoki aurrera urratsak emateko, eta behar genuena zen, adostu zer egin nahi dugu, eta bereziki herritarrekin. Orduan, logika guztia, guk badakigu eta adostu dugu gainera zer egin nahi dugun, eta orain egiten ari garena da nola eta ze baliabideekin. Eta plan honek guzti hori errazten du, simplifikatzen du. Antxoain zaintzen duen herria, hori da, zuk aipatu duzu, leloa edo horrelako zerbait, praktikan zer esan nahi du izen horrek? Guk esaten duguna da, benetan zaintza, denok hitz egiten dugu zaintza, gero eta gehiago erabiltzen da hitz hori, baino ikuspegi asistentzial huts batetik baino, politikaren erdigunean kokatu behar direla. Hau da, Antxoain zaintzen duen herria da dena. Hori da gure misioa. Askotan aipatzen duen plan estrategikoak horretara eramaten gaitu. Orduan guk esaten duguna da, jaiotzen garenetik hil arte, Antxoain zaintzen duen herria behar duela izan. 0-3 aurreskoletan, eskolan, helduei, kirola, zerbitzu guztiak horren mesedetan eta horren logikan jarri behar dugula. Barnea hausnarketa potenteak egin ditugu zentzu horretan, eta hori gure dinamika politikoetan gutxinaka txertatzen ari gara. Eta horrekin esaten dugunen dia, zerbitzu publiko berriak herritarrei eskainiz, diru gehiago eskaintzen zerbitzu horiei, eta zergatik ez, pertsonal mailan esan nahi dut langile ikuspegitik ere, esaten dugun hori indartuz. Erreza da esatea, baina baliabiderik jartzen ez badira, antzua da. Hori da gure logika, eta horren arabera eraikitzen ari gara, edo herriaren geroa. Aipatzen duzu zaintza publikoa, baina aipatzen duzu baita ere zaintza komunitarioa. Zer esan nahi du horrek? Guretzat bat egiten dute elementu horiek. Guk komunitatea da zaintza horren zentroan jartzen dena. Gure ustez komunitateak badu bi ikuspegia. Komunitatea bera zaintzen du. Hau da, guk planteatzen ari garena da, zuzenean udalak zerbitzu batzuk eskainiko dituela bai, baino komunitatea ahuldundu nahi dugula. Hau da, voluntarioak diela, bestelako dinamikak, sareak, azkenean gu behar dugu herritarrak ere enpoderatuko dituzten ekimen eta bidea. Eta horretarako komunitatea da hasiera eta bukaera. Eta gero bigarren bertute hori bada, ez dago logikarik, ez dago zaintzan oinarritzen den politika bat, individualismoan kokatuko dana. Guk ez ditugu pertsonak ulertzen nik zerbitzu bat ematen ditut eta bukatu da, baizik eta ematen dizudan horrekin aktiboa egin nahi zaitut gure jendartean. Orduan, behar duzun hori bai noski, baino komunitatearen mesedetan egin behar dugu hasieratik eta bukaera arte.
Plaza programa ere aurkeztu duzue, zertan datza programa hori? Bueno, guretzat begira ze bitxia den eta da, Antxoinarri txikia da. Bueno, populazioari dagokionez ez gara gutxi, 11.000 biztanle, baina eremuari dagokionez 500 metrotan, kilometro erdi batean, oinarritzen gara onerako eta txarrerako. Onerako diot zerbitzu guztiak hurbil ditugulako eta hori txarrerako diot batzutan saturazio pixka bat ere egon daitekela, ez? Gertatzen zaiguna zer da, gure txikitasun nahi bada horretan, gauza asko gertatzen dira eta oso ezberdinak. Eta herriaren zati bat zaharragoa da, beste bat igual kirolari lotutagoa egon daiteke orduan gauza ezberdinak gertatzen dira, jendarte eremu edo talde ezberdinekin eta hori ikustera goaz. Esaten dugunean da, komunitatea hor dagoela eta gure komunitatea ezagutu eta gure komunitateari eskaini behar dizkiogu errealitate ezberdinen araberako proposamenak, baina errealitate errealak. Ez asmatutakoak edo denontzako berdinak izan daitezkenak, hortik dator programa. Plazan plaza esan nahi du, azkenean, errealitate ezberdinen horien aurrera edo ezagutza erreala eta ekimen ezberdinduak. Zaintza askotan ikustezina da. Nola lortzen da ikustaraztea? Bueno, hortxe dago, nik uste batetik dagoela, lehen aipatutakoa, komunitatea edo talde izaera indartuz, azkenean zerbaiten parte zarenean, herri parte zarenean, aktibotasun horrek ilusioa, nortasuna eta horrelakorik ekartzen ditu. Eta bigarrena, nik uste dut, zoritzarrez zorionez jendarte eredu argi batean bizi gara eta behar oso zehatzak ateratzen dira. Orduan zaintzak baditu aurpegi oso zehatzak ere. Zaintza hori batzutan lotzen zaio egoera ekonomiko zehatzei, beste batzutan erabat ezberdinak diren beharrei, bakardadea, bestelako gaiei. Orduan zorionez, nik uste dut hitz oso potoloa da, baina behar asko dituena eta horiek ezagutu bat ditu. Gai ez aldatuta proiektuetako beste ardatzetako bat genero berdintasuna da. Zein da zuen 2026ko lehentasuna? Bai, nik uste dute legealdintza honetan bereziki azken urteetan, baina legealdintza honetan alkate emakumea izateak ere eman dio gai honi beste dinentxo bat, zorionez. Marta, gure alkatea emakumea izateaz gainera, emakume feminista sutsua borrokalaria badugu, orduan bere gain hartu du euskara eta berdintasunaren gaia, eta horri oso nabarmena da gure politiketan. Honetan, bilatu izan duguna kudeaketa plan honetan da oreka bat, plan orokorrak edo estrategikoak izan daitezkenak eta ekimen zehatzen artean. Eta berdintasunaren kasuan lehenetsi ditugu oso ekimen zehatzak. Ahulduntzea ekartzen dituzten ekimenak, emakumeak barne bilduko dituzten eskola zehatzak, eta azken 2 urtetan garatutako dinamikek oso emaitza ikusgarriak ematen ari dira norabide horretan. Orduan, teoria hutsetan baino, ekimen zehatzetan oinarritzen zen dinamika, berdintasunean oinarritzen den dinamika da, kasu honetan lehenetsi duguna. Aipatu dituzu, ahalduntzeak, eskolak, zer dira jarduera horiek? Bueno, oso ezberdinak izan daitezke, azkenean emakumea ardatz, emakumea protagonista dituen ekimenak dira, eta oso gai ezberdinak lantzen dira. Eta nik uste dut ikuspegi bikoitza, lehen aipatu bezala batetik oso egoera edo realitate zehatzak, emakumeek propio pairatzen dituztenak, eta bigarrena ahulduntzea, azken finean. Talde dinamika horrek eramaten ditu, emakumeak protagonista izatera, eta sujeto moduan ere aldarrikatu bere burua eta mahai gainean jartzea. Oso konstiente gara administrazioetatik azkenean hitz potoloak erabiltzen ditugula, baina gero zaila da egunerokoan gai txikiak dekantatzea. Gu planteatzen duguna gure herrian gutxinaka egoera zehatzei aldaketak eman behar dugula.
Eta plan honetan ere zehaztu duguna da hori neurtzeko moduak, edo tresnak. Hitz potoloak bai, baina gero hori zer aurreratu dugu, zer ez. Eta horretan gai guztietan ere, nolabait jarri identifikatu ditugu indikadore batzuk, zehaztasun horiek lortzeko. Eta udalak zer rol jokatzen du berdintasuna lortzeko bide horretan? Barkatu, guk uste dugu udala tresna badala. Udalak tresnak jarri behar dituela, tresna humano, tekniko, kasu hondan, emakumeak sujeto gisa artikulatu eta ahulduntzeko. Orduan, udalaren helburua ez da emakumearen arloa antolatzea, baitzik eta esan bezala emakumeen esku tresna ezberdinak uztea, aukera hori indartu eta blindatzeko herri bezala. Eta horrekin batera gainera instituzio ikuspegi batetik lehentasunen artean ardatz horiek kokatzeko testuinguru nazioarteko testuinguru batean non ikusten dugu, ultraeskuina eta egunero ikusten ditugun gaietan eta horren kontra bete-betean doazenean. Beste proiektu bati begira, Antxoain gara ere aurkeztu duzue. Zer da proiektu hori? Hau bete-betean kokatu plan estrategikoaren eztabaidan kokatu zen gai zentraletako bat izan zen. Azkenean, ondorio nagusia bazan zaintzen duen herria izan nahi dugula, baina horretarako herri nortasuna ezinbestekoa dela. Orduan, gai honen elementu nagusia da herri nortasuna indartzea. Antxoaindarrak garelaz harro egotea, eta harrotasun hori indartzeko behar diren baliabide eta bitartekoak ere zehaztea. Kasu hondan, lehenetsi izan dena da, kulturaren gaiaren bueltan lanean dauden herritar ezberdinak barne bildu, eta aztertzen eta zehazten ari diena da, Antxoainen adierazle berrita zaharrak izan daitezkenak lehenetsi herri harrotasun hori indartzari begira. Bereziki diot kulturaren ikuspegitik, eta hor nik uste dut urrats berria eta esanguratsuena da kultura modu zabal batean ulertzea ere. Ez modu baztertzale edo oso zehatz, baita kulturaren ikuspegia ikusita pertsona ezberdinak, talde ezberdinak, prozedentzia ezberdina eta kultura bere orokortasun horretan ikusita. Memoria historikoan ere sakondu nahi duzu, Bai. Agian gaur egun garrantzitsua da hori? Guk uste dugu ezinbestekoa dela, eta Antxoain Ezkaba mendiaren magalean gaude. Gure alde batetara begiratzen dugunean, Ezkaba da gure elementu zentrala, eta horre gure historiaren pasarte handienetariko bat eman da. Orduan oso aukera ona eta polita dugu, belaunaldi berriekin, guztiekin, gurean eman diren egora guzti horiek ezagutu eta zehazteko. Orduan guretzat egiten da lan pilo bat, eskolan, mugimendu sozialen bidez, eta guzti hori oreka bat bilatzea eta bide bat ematea ezinbestekoa zaigu. Eta euskarari begira? Horra adibidez lehen esaten dizun, gu kontziente gara gai guztietan ezin dugula barne plana garatu, plan estrategikoa garatu, neurtu behar dugu denborak eta baliabideak, bai herritarrekin gauzak partekatzeko, bai eta administrazioan udal teknikariekin lantzeko ere, guk esan genezakeen 12 plan egingo ditugu, baina gero ez da erreala. Aldiz, hori bai izan daiteke 2026-erako ditugun proposamenen artean, plan gisa ardaztu dugun nagusina. Hau da, 2026an Euskararen plan estrategikoa egiteragoaz. Zergatik eta zertarako izugarriak dielako Iruña herrian egonda ditugun datu positiboak ezagutzan, tamalez ez erabileran, eta ezinbestekoa zaigulako datu horiei bide egoki bat emateko, guzti hori ordenatu eta plan batean zehaztea. Horretan bai egingo dugu inbertsio bereziki bat, 3 hilabete oso batean herritarrekin batera adostu eta ikuspegi luzerako bide bat sortzen. Aipatu dugu aurretikan identitatea, tokiko nortasuna, eta orain aipatu ditugun memoria historikoa, euskara,
kultura ez dugu aipatu, baina badaukazue hor beste proiekturen bat. Nola laguntzen dute hiru horiek tokiko nortasunaren identitate hori eraikitzen? Hoize, guk azkenean esaten dugunean zer da herri nortasuna. Azkenean da zure herriaren atxekimendua barne biltzen duen bidea, ez? Orduan batzutan da ezagutza bera. Esan dut, historiari dagokionez eta gauzak ezagutzea eta ezagutaraztea, nolabait, hori indartzen du, ez? Gu gero ikusten duguna da hizkuntza eta kultura bela ezinbesteko ardatzak direla zentzu hortan, ez? Ez da ideologia bati lotzen zaion zerbait, baitzik eta herri zena edo izaerari lotzen zaiona, ez? Batzutan zapi baten bueltan gauzak kokatzen dira, nortasun horiek, baina guk esan bezala herri nortasuna ikuspegi sozialetik eraiki nahi dugu, eta ez bakarrik, esan nahi dut, baina ez genuke nahiko bakarrik jendea pozik egote Antsoainen, hirigintzan ongi egiten dugulako, futbol zelai ederra dugulako, baitzik eta antsoaindarrak sentitzen dielako, eta sentimendu horrek bereziki eramaten gaituela komunitate hobeago bat izan nahiera. Hor dago klabea. Komunitatea nahi dugu, egiten duguna bestei laguntzeko, guri laguntzeko nahi dugu, eta hori ikuspegi guztietatik lan dela. Aipatu duzu futbol zelaiaren hobekuntza, kirolari begira, instalazioen hobekuntzak proposatu dituzue, Kirola Maia izeneko proiektua. Guk, nik esaten dut zorionez, igual beste batek zoritzarrez esango du, baina kirol instalazioen erabilerari dagokionez ditugu, inoiz izan ditugun daturik politenak, potentenak, baina hain da horrela, non arazoak izaten ari garen. Esan nahi dut, masifikazio horrek arazo errealak ekartzen ditu. Nik esaten duenean da, niretzat gaitzerdi arazoa izatea gainetik, azpitik baino, bestela krisiak, bestelako egoerak ere ekartzen dizkigutelako. Baina horrek ez du esan nahi, deskuidatu dezakegunik. Azkenean saturazio bat ematen ari da, eta instalazio ezberdinen zaharkitze bat ere. Orduan, ezinbestean, kirolak ere herri nortasun, herri izaera horretan badu, eta zaintzan, gainera hor lortu dugu oso ekimen potenteak eta politeak, lotura hori egiten dutenak modu naturalean, eta horrek eramaten gaitu, bai edo bai, hainbat instalazioen antolakuntza berrira, berriak egitera dugun heinean, eta jakitun gu Antsoainek baitu bere mugak, Antsoainen ezin dugu gehiago eraiki, eta asko pentsatu behar dugu daukagunarekin zer egin eta beste. Eta kirolaren maila azkenean barne biltzen duena da kirol klub guztiekin adostuta ditugun konbenio egiteko asmo guzti horiek nolabait bilduko, herritarrekin batera, barne bilduko luke observatorio moduko bat, bai? Gu, egunerokoan zaila da batzutan, eta azken 2 urtean lan handia egin da, berdintasuna, euskara eta bestelako baloreak ere kirolean txertatzeko. Baina bizi gara mundu kompetitibo batean, egoera ezberdinak ematen dira, gure herrian ere, noski, eta orduan mahai horrek birtute hori izan nahi du. Herritarrek ere bat egiteko proposamenak jasotzeko, baita klubek ere noski dituzten aldarrikapen guzti hori, baina izatea gobernantza eremu handi bat, estrategikoki ere, dena estrategikoa ditzen dugu, baina egia da, datozen urtetan garatu nahiko genituzken politika horiek gutxinaka begiratu, aldatu behar direnean eta adosteko, ez. Honekin loturaren bat badauka ikastetxeko publikoaren patioaren berrikuntzak, edo ze bilatzen duzu aldaketa horrekin? Bete-betean, lehen aipatu dizutez, gurea herri txikia da eremuei dagokionez, txikia. Gerora azterketa ezberdinak egin ditugu, eta baditugu eremu desente, baina hor eremu hori klabea da. Gaur egun eskolako patioa barne biltzen du oso errealitate ezberdinak. Lehenengo eta behin eskolaren patioa da itxita. Bigarrena, aipatzen genuen, kirolean topera gaude. Eta bai frontoia, bai eta polikiroldegia erabat saturatuta daude. Orduan, patio eskolaz kanpoko orduetan
patio hori ere kirolerako erabiltzen da zalantzari gabe. Eta baditu beste hirugarren elementu nagusia eta bada Antsoainen itxita dugun eremu nagusiena dela. Eta beraz, herritarrentzako, haurrentzako bereziki, jolas eremu nagusia izan behar duela. Zer gertatzen zaigu, zaila dela, elementu hauek barnebiltzen, zerbitzu guzti hori etengabe ematea. Oreka bat bilatu behar genuen, eta erabaki duguna da, patioa aldatzera goaz, lurra aldatzera goaz, eta beste elementu batzuk hobetzera. Hobetuko dugu jarduera, kirolari lotutako jarduera, beste lur mota batekin. Hobetuko dugu ere aurrek eskolan duten lur horretan ematen dien aukerak, minaren ikuspegitik, eta oreka bat bilatu dugu, eta usaila izan da, mantendu nahi dugulako herri mugimenduari lotutako eremu gisa. Orduan, hor ere, kontzertuak, jaialdiak, herri bazkariak egiten jarraituko dira. Orduan, ariketa oso interesantea izan da herri ikuspegitik. Bakoitzak berea nahiko luke, baina adostasunak bilatu behar dira horretan ere, denontzako udaletik garbi dugulako. Aukera guzti horiek jarraitu behar dutela goten hor, egingo den horretan. Patioak bezala, aipatzen duzue urteko kudeaketa planak dimentsio bikoitza daukala. Barne antolaketa eta gardentasuna. Nola uztartzen dituzue bi horiek? Pentsa, guk legealdintza honetan ere barrura begira hainbat urrats eman ditugu, ari gara, nolabait gure lanaren efizientzia eta zerbitzu publikoen mesedetan izango dena. Hau da, edozein talde bezala, gauza asko hobetzeko ditugu, koordinazioan, plangintzatzean, orduan, antolaketa honek erreztu egiten du barrura begirako lana, egutegi batetara eramaten dugulako, hori koordinatuta dagolako, plangintzak egiten laguntzen duelako. Horren atzean gero daude lizitazioak, daude herritarrekin egin nahi ditugu gobernantza prozesuak, orduan, garrantzitsua da, hau urtarrian onartu genuen, baina hau teknikariekin azaroan egin genuen ariketa batetik oinarritzen da. Arloetako arduradun bakoitzak aurkeztu zigun bere urteko plana, zentzan, bere arloan, eta elkarrekin egin genuna izan zen lehen etxi batzuk. Eta orduan, hori barruko dinamika guztia lagundu egin digu. Kanpora begira esandakoa, egongo dira herritarrak, non akaso zehaztu ditugun lehentasun horiekin bat ez datozen, edo bere haien ustez beste batzuk liratezkeen. Transparentzia esaten dugunean da, uste dugula administrazioa argi konprometitu behar dela, eta ez bakarrik konprometitu, baina gero egin duen ere kontatu. Honeako eta txarrelako. Eta gero bakoitza gure lekua jarriko gaitu. Baina uste dugu dela egiteko modu bat, bai barrura, esan da bezala ordenatzen laguntzeko, baita kanpora begira ere, konpromisoi dagokionez, eta batzutan ailegatuko gara, beste batzutan ez. Ailegatzen ez garenean azaldu beharko dugu zergatia. Bi hitzetan, datorren urteari begira, nola nahiko zenukete ikusi Antsoain urteko kudeaketa plan honen bitartez? Batetik, barrura begirako dinamikan hobetzen ari gara, baino gehiago hobetzen, horrek zerikusi zuzena izango baitu ondorio zuzena zerbitzu publikoetan, eta hirugarrena nahiko genuke, bigarrena barkatu nahiko genuke aurten gertatu den hori gertatzen jarraitzea. Hau da, 2025ean jarri genituen 10 lehentasun horietatik 3 kanpoko errekonozimendua jaso dute. Eta horrek, herritarrak indartzen ditu, herri nortasuna indartzen du, gure herria premiatua izatea, kasuntan izan da, jantoki komunitario bat, kirol zerbitzua, duela aurreko astean ere errekonozimendu bat jaso genuen, eta gero plan estrategikoaren parte hartze prozesu guzti hori. Orduan, herri nortasuna errekonozimendu horien bidez gertatzen jarraitzea, eta nola ez horrek eraginkortasunari lotuta. Nahiko genukena da ailegatu eta zorionez herritarrek pozik eta bete-betean sentitzea horien parte. Denbora bukatu bainoren azken bi galderak botako dizkizut. Hasieran aipatu duzu urteko kudeaketa plana sortzeko 2025koa ebaluatzen dela, ez dakit zer, baina aipatzen duzue 2027an argitaratu ere egingo dituzuela ebaluaketa hauek. Hor planteatzen dugu urrats berri bat, bide honetan hobetzen joan barko ginatekena. Hau, balantze hori plenoan aurkeztu genuen,
baina bitarteko berriak jarri beharko ditugu, eta hori da gure konpromisoa, 2027ko urtarrilean modu gardenean herritarrei argi eta garbia adierazteko honetan lortu duguna. Honetan saiatzen gara, eta baditugu udaleko boletin informatiboa, sare sozialak ez da ditzer, baina beste dimentsio bat eman nahi diogu gardentasun horri eta parte hartze hori. Hori da, ziurrenik berritasun nagusiena 27. Urtarrian eman barko litzatekena. Eta bukatzeko, Antsoaingo herritarrentzako ze mezu daukazu? Bueno, komunitatea sortzen ari garela. Guk oso kontziente gara. Ideologi, kolore, horra askotan eztabaida horren aurrean iritzi ezberdinak egon daitezkela, baina zaintza gure herria, gure herritarrak badakigu denak ados gaudela. Orduan, badugu bide horri bat, badugu modua, baditugu tresnak eta bereziki beraiekin egin behar dugula. Ez du ezertarako balio udala. Udala tresna bada, lehen aipatzen genuena, baina tresna horiek herritarrek bideratu behar dituzte. Hori da gure konpromisoa eta horretan jarretuko dut. Mila esker etortzeagatik gurera, Xanti, Josus Jon. Eta zorte hon bide honetan, ea ondo dakizuen urte honetan proiektu hauekin, eta uste baterako espero zaituztegu hemen. Eskerrik asko. Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik, ez da auzoa hobetzen ere auzotarrik gabe. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko, gizatiarragoa. 1.100.000 pertsonako taldea gara eta sinesten dugu batela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa, eta mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.